Bueno, funtzioan deribatzeko lehenengo eta behin gogoratu behar gara zelan deribatzen da arkotangentea. Horregaitik jarri dizuet hemen bere formula. Bai, orduan kontua da, hemen x izan beharrean daukagula bat ken x zati bat gehi x. Orduan, formulan ere, x agertzen den lekuan, x jarri beharrean, jarri beharko dugu bat ken x zati bat gehi x. Hori da hemen eginda dagoena, bale? Hemen aplikatuta dago formula. Kontua da gero, formula aplikatu ondoren, egin behar dugula bider barrukoaren deribatua, honen deribatua. Bai, hau da, bukatu behar dugu katearen erregela aplikatzen. Zergaitik, bueno, hemen x izan beharrean, x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat daukagulako. Orduan, honen deribatua egiteko, zatiketaren formula aplikatu behar da. Orduan, izendatzailean, geratuko zaigu bat gehi x berbi. Eta zenbakitzailean izango da, goikoaren deribatua, hau da, bat ken xen deribatua minus bat. Bider bekoa, ken goikoa, hemen ikusten dozue, bider bekoaren deribatua, izango litzatekela bider bat egitea. Bale, orduan, jarraituko dugu garatzen, hurrengo pausuan egingo duguna izango da parentesi hauek kenduko ditugu, eta biderketa hauek ere egingo ditugu. Orduan, geratuko litzeguke. Bueno, lehenengo zatikian, bat zati, bat gehi, goian bat ken x berbi, eta bean bat gehi x berbi. Bider, bueno, orduan, goian izango litzateke minus bat, minus x, ken bat gehi x. Zati, bat gehi x berbi. Vale? Bueno, orduan, hemen konturatzen zarete, minus x eta x badoazela. Eta orduan hemen geratuko zaigu minus bat, ken bat, minus bi. Eta gero beste alde batetik, hurrengo pausuan ere egingo dugun izango da hemen mkatea egingo dugu. Bale? Dana zatiki berdinaren barruan sartuko dugu. Orduan, geratuko zaigu. Bat zati, dana zatiki berdinaren barruan, mkatea izango da bat gehi x berbi, eta goian izango da bat gehi x berbi, gehi bat ken x berbi. Bider, minus bi zati, bat gehi x berbi. Bueno, orain, hemen hurrengo pausua izango litzateke, begira, izendatzaile honetan beste izendatzaile bat daukagunez, hau gora igoko genduan. Eta goian dagoenean, hurrengo pausua izango litzateke, goian daukagun hau eta hau simplifikatzea. Bueno, hori egin dezakegu ja. Hau da, biderkatzen daudenez, bi zatiki hauek, goikoa bider goikoa egiten da, bekoa bider bekoa, eta begira, bi hauek simplifikatu daitezke. Vale? Edo egiten dozue orain, horrela, zuzenean, edo bestela nahi badozue, hau lehenengo gora igo eta gero simplifikatu. Berdin dio, vale? Bueno, orduan, orain egingo duguna, izango dau, txukunduko dugu pizka bat, momentu bat, horrela, zuriz, izango litzateke minus bi, zati, bat gehi x, berbi, gehi, bat ken x, berbi. Bueno, orduan orain egingo duguna izango da, biderketa hauek, berreketa hauek garatuko ditugu. Orduan, izango genduan minus bi, zati, bat berbi edo bat, gehi x berbi, gehi bi x. Gehi, bat, gehi x berbi, ken bi x, honek dira identitate nabarmenak, ezta? Ezagutzen ditugu, gogoratzen ditugu formula. Orduan, ikusten duzuen bezala, plus bi x, ken bi x, badoaz. Eta gero, beste batuketa guztiak egiten baditugu, ikusiko duzu ematen duela minus bi zati, bi gehi, bi x berbi. Orduan, hemen izendatzailean biderkatzaile komun ateratzen baldin badugu, izango litzateke bi bider bat gehi x berbi. Orduan, bi eta bi badoaz, geratzen zaigu minus bat zati bat gehi x berbi.